Ba, bueno, oso pozi nago kontratua berritu izanagatik. Niretzat pixkat urtarrara izan da, baina bueno, azkenean esperientzia honak eta txarrak izan ditut, baina azkenean erreala ba, nire gan konfiantza eduki du eta bueno, niretzat ba, kontratua berritzea ba, oso garrantzitsua da. Bai, bueno, esaten denez ba, lehenen taldera ba, iagatzera saia da, baina bueno, bertan mantentzea ba, are zailagoa da. Baina bueno, berriketa honekin ba, klubak nire gan konfiantza duela aurkeztu du eta bueno, niretzat hori ba, konfiantza ugari ematen dit eta gainera bueno, hurrengo denboraldietarako ba, indar ugari ba, ba, hobetzen jarraitzeko bez. Ba, esan dudan ez, ba, azkenean niretzat oso urtarrara izan da, esperientzia oso onak eta ere oso txarrak izan ditut, baina bueno, orokorrean ez, ba, nire ustez ba, urtea ba, oso ona izan da, eta bueno, orain kontratuaren berriketarekin ba, ginda jartzen diot, eta bueno, horrek ere urrengo denboraldietarako ba, indar hori ematen dit. Ba, denboraldi honetan ba, azkenean ezin genuen lortu objektiboa, baina bueno, nik uste dut ba, talde gaztea daukagu, jende asko igotzen ari da ba, bigarren taldetik eta hori ba, urrengo denboraldietarako ba, guri plus bat eman behar digu eta bueno, zaituko gara urrengo urteetan ba, objektibo hori lortzea.